Ni ama bakarra naiz, ama izan nahi nolako eta ez neukalako bikoterik. Ez neukan buruan ama bakar izango nintzala. Baina egoera ikusita zeintzan momentuan, hola erabaki nun. Ni bikotea izan nuen eta ni neske izan nuen lehenago eta bagenuen amatasunaren kontu hori, baina gero utzi genuen eta orduan egoera horretan badaki zerrendak ere luze joeten direla, agian erabakia ere erresago, zen berdin prozesu hori izan eta orduan erabaki nuen printzipioz ni bakarrik sartzea prozesu horretan. Nik ordun litu aurretik, prozesu hasi aurretik hitzein nuen etxean lehenengo. Eskatu nuen laguntza. Eta argi neukan ez esate baziaten ezin nula, ni bakarrik ezin nula eduki. Deitu nindutenean telefonoz eta egoera aurrean jarri zitzaidaanean familiara jo nuen eta plantatu nien. Banekien bakarrik oso zaila da, behar dezula laguntza handia. Eta, pozik jaso zuten, pozik eta pixkatola, baina, esan zidaten baietz eta aurrera. Ez nun, egia esan pentsatzen nun bat izango nula. Eta orduan, batekin eta ingurun, ni banekin eukiko nula laguntza, eta bat eukiko nulakoan. Eta, klaro, bi etorri zitzaizkidan, eta, lagunak asko lagundu diate, asko, eta horrek albidetzu du nik ondo eramatea egoera, baino lan askorekin. Bi aste gehiago, bizkik izateagatik, emateizkizute. Bai, eta gero laktantzia laktantzia doblea, baina nik ez nun metatu, bai. Baina zuen kasua da bizkiak izateagatik, ez ama bakarra izateagatik. Ez bizkiak. Ama bakarra izateagatik ez. Ez que justo hirurak hezkuntzan dite dut lana. Nik aurre eskoletan eta nik anukan postu fijoa. Orduan nik inuna zen, nire bi umeak nekin eraman lehenengo 2 urtetan. Nire aurre eskolara juntzian. Orduan, nik eramaten ditu, nik gelanean orduak pasatzen zituzten beraiek beste gelan, eta gero elkarrekin gentozen. Orduan nik jornada osain nun lan. Nik murriztu nuen ikastolara hasi zenean. Ja, ez zulako ematen ortegiak, eta eraman, lanea joan eta utz, hor, ikusi nuen nik beharra. Nire kasuan ere, nire semeak 4 urte ditu, eta iraia, abantaia hezkuntzan gaudela, ez? Eta kalendarioa nahiko pareko da, eta horrek ere erresten dula erabakia hartu izana. Baina iraia beti da estres punto bat, nola egingo den ere krokisa, ez dakizu hasikoa dana martxan. Hauek jaio zeanetik izan dira, nik kuadrian justo adin bereko edo urtebeteko aldeakin taula ume asko dazkagu. Eta nik bai ikuste dago diala irekienak. Txikitatik ohitu behar izan dute, besoz beso ibiltzea edozein laguntza darnunean, edozeinekin egotea. Orduan, oain, edozeinek onbidatzen baditu etxalotara, edo edozeinek onbidatzen baditu bazkaltzea, mundu guztiakin juteia. Ez daukagu arazorik hortan. Gauza, ne ustez, jendea ez dana jabetzen, baina egia da, zen, ni azkenen egunerokotasunean juten geha eroskita egitea elkarrekin, juten geha txakurrateatza elkarrekin, juten geha egin beharrak elkarrekin egiten dituzu. Eta ikasten dute asko, edo etxean nagoenean gutxitan nago jolasean berarekin. Tarteak saiatzen nahi sartzen, baina oso gutxi. Gehienetan zaude bazkariak egiten, arropa jasotzen, etxeko denbora hori da, eta askotan semea jolasten du gehiago, bere sukaldetxoan baino gehiago, jolasten du gehiago nerekin sukaldean. Piztina adibidez, nik adibidez hori ez dakit izango nuken, porque claro, eske denetarako aibazea laguntza eskatzen, gero nahi dezulako piztinan umeak bai, baina eske ez dago eskuak ez dizkizu ematen. Nahi pertsonak ere bai, eske horri datorkit ere ze ikuspegia gazun amatasunarena eta heziketarena, ez? Eta iritzait estraeskolar asko dagoela eta lehenengo urte horiek garrantzitsua dela ere elkarbizitza hori, amatasuna eta presente egotea. Orduan, agian kaso batzutan bai, behar du nik ere bai, gure denbora, baina oreka bat eman behar da hor. Gea familia eredu bat ez dana kontemplatzen, ez gara existitzen. Orain arte, inunez. Eta inkluso orain hartzen diran erabakitan ere ez dira hartzen, ez? Adibide bat jarriko hemengo kiroldegi irekian, bonoak dira individuala edo familiarra, eta da prezio bat. Eta prezio hori berdin ordaindu behar du, 3 seme, ama bat, bestea, edo orduan gure egoera, ez da, inbiablea da. Eta gero, matematikak ez dira, hemen matematikak ez da berdina. Esan, gu gea
ama bat, seme bat, bi edo dena delakoa, baina gastuak etxe bat biren artean edo bakarraren artean soldata erdi batekin ez da bat, ez da berdina. Bai, ez da berdina. Askotan dituzu famili baten gasto berdinak, baina gero lanaldi murriztuan, gehi, bueno, gauza asko. Nik naturaltasunez, nik egia beti kontatu dietela nola sortu zian. Eta egia da, gure ingurua badala pixka, ez, gu oso gertukoak gea justu, baditugu gertu bi amako umeak, bikote separatuak, eta nik uste oso natural. Inguruko umeek inoiz ez diate galdetu zatik ez duten aita, bi hauek. Beraiek nahi inoiz ez diate zer galdetu. Gehio hasi zian galdetzen, gure lagun batek ditu bi ama, eta hor esan zuten nola, eta gu zergatik bat bakarrik, ez? Baina nahi ez diat inoiz galdetu zergatik ez daukagun nahi eta. Askotan galdetu diate hori, nik uste hainbesteko sarea egiten dezula laguntzeko, igual banatuta, gehiago banatu behar dutela eta dena. Ama aita edo bi ama edo bi aita edo ordez, dutela ama bat, gehi ize basoa papera egiten duten jende pila bat. Eta amaitasun guztiak banatu ite dutela. Eta gure nik beti esaten detena, ni laguntza nola pila bat jaso, baina zure preste hon beharko duzu. Jende asko ez dago prest uzten du, gehiegi uzte baituzu umeak, hor ere jungo dela behien maitasuna eta galera hori, eta guk, nik adibez, nik uste hortan ere zu ireki behar dezula, eta orduan gure beharrak eraman gaitu horrea, baina bueno, nahi izan behar da ere bai. Jendeak usten du horrekin galdu iten dela, eta nik ez, positibo. Nik asko antzeman dut famili edo pertsonaen araberako harremana, ez? Sarea behar dugu sarea handi bat, eta asko hurbiltzen zea hori ikusten dutenak eta empatia hori dakatenekin, eskertzen duzu izugarri da. Gauza txiki bat, erosketa bat iteko momentu batean gelitza semearekin. Hori baloratzen da izugarri. Eta nire ustez, badaude famili batzuk oso individu edo oso nuklearra direla, bere familiaran bolkatzen direnak, eta orduan beren ikuspegia da oso itxia, edo planak egiteko, badago jendea, bi bikotek errexiten dute plan bat, ez? Baina zu ama bakarra batzutan, etzak kolokatzen inun, edo ez zaituz hain errez gonbidatzen afari batean ere etxean zure etxean. Beste batzu bai, orduan hurbiltzen zea asko eta jende berria ezagutzen duzu, irekitasunagoa edo hezkuntzaren ikuspegi irekiago bat duena, kolektiboagoa, gaur ninago eta bihar zu, eta hori aberatsa. Niretzat aberatsa izan da harreman berriak eta jende interesgarri asko ezagutuet eta eskertzen diet.